Kaixo, zemoz geha. Gai zehaz batekin dator. Da, Ertamerikanko herrialdik eta pixket ezautzen ditugu. Ezautzen dugu Kuban zer gertatzen ari dan, bakotxe bere histori dingo, Venezuelan, baita ere zer gertaia izen dan, baita ere Nicaragua o Costa Rica baten, Panama. Baina El Salvadorren azkenen guztietan aldaketa handizen barrak eman dira. Batiz bat Bukele ezagun egin da, ez da kontu horrekin. Bani egin dator, hemen badirudi KFD Cultura, Comunicación y Desarrollo Gobernuz kanpoko erakundeak EHU-rekin batera Bilbon antolatu zituen kultura, komunikazio eta garapenerako nazioarteko jardunaldietan parte hartu duen baten entrevistatxo bat berrian dator. Ez? Titulua, nun partea zen ibilidan. Eta interesgarri jerutzezat, eta epeni ditet ikusteko danak ere. Eta ekipo maiz elkartearen zuzendaria eta ekintzailea dau, Daniela Brunet. Eta titularra izenburua ipintzen duna, El Salvadorren bizi duguna gerra baino okerragoa da. Eta ikustean, hortxe. Gerra baino okerragoa da. Salvadortarrek politizatzeko lanean 40 urte baino gehiago daramatza Daniela Brunet ekintzaileak, baina herrialdearen gaur egungo egoerak bereziki kezkatzen du. Bereziki. Gobernuaren doilorkeria izugarria da. Hori dio, gerra baino okerragoa da gobernuaren doilorkeria. Dio, nes, orduan aurrera junda, nik gauzatzuk irakurri dut, hori berrian aurkitziak ez eta ikusi ez. Orain zein da zuen erronka nagusia, zaten dio behaiei ez, berari. Nik klase borrokaren teorian hasi naiz. Klase borrokak bere aurpegirik zorrotzena erakusten du gerra garaian. Baina gerrarik ez dagoenean ere, borroka horrek hor jarraitzen du. Klase borroka. Eta gero segitzen du, hango irakurketik ze gertadan, ez dan gertau, horietaz ibiltzen du, eta esaten du nola. Bukeleren gobernuaren doilorkeria izugarria da, baita gorrotoa elikatzeko duten nahia ere. Gobernu horrek egiten duen balorapena egiten duen doilorkeria batiz bat eta elikatzeko duen nahia. Gauzek egotan ere esaten du marai hango banda eta horiei diru ematen diotela, uste dutela. Kartzelan jende piloa sartu da, ez? Famosu egin da kartzelagatik eta nola dauden kartzelatute jende asko. Asko. Ile humile lagun. Eta horietatik egin, nabarmena dana da iritsi dela egoera batera eta orduan egoera non ipintzen duen hori nolako eragina izan duten neurri horiek Salvadorretarren gan, ez? Galdetzen dio gero neurri horiek gobernu honek eukiduna eta barra. Kontraesana da esango dudana, esaten du. Herritar pobreak oroar pozik daude, naiz eta haien egoera, naiz eta haien egoera ekonomikoa eta zerbitzu publikoa guztien egoera okerragoa izan. Hori beste ozein herrialetan ez litzateke onartuko. Argile, bertako herritar pobreak guztua daude. Bai, dana okerrago dauke be, eta hori badirudi hango pobriek nahiko mentalidade pobre dutela, ez? Horako zerbait izati nahi du. Da orduan, bukatzeko, ze pauso eman behar da egoerari aurre egiteko, egoera horri aurre egiteko Salvadorren irteera bakarra tradizionalki organizatu ez diren sektoretara iristeko sormena izatea da. Klase borrokan eziteku da, hau, eta beste sektore batzuta iritsi beraldu edo
Eta utzetik hastea berriz ere. Zenegazio behar du utzetik, klase borrokan oinarritu dauden klase hortako jendea izango da, ez? Dirudi behar kanpo gelitzen dela. Eta gero, bukatzeko esaten duna, azerria zorrarazi behar dugu jendearen gan. Eta hori bideratzeko mekanismoak aurkitu. Alegile, azerria sortu behar da erreien gan, jendin gan, eta gaina jakin behar du, zerrekin sortu azerre hori. Bueno, pixke lehenago esatezuna, gobernu honek behintzet, nola gorrotu edo sortarazteko, ez, dabilela pitzezun, hoxe, piniko eta aurkitzen baldin bade berriz, bai, gorrotoa elikatzeko duten nahia. Gobernua du gorrotoa elikatzeko. Orduan, azerri esortzeko ere bilek alde ongoie, kaltegarri ez da izango, ez da, gobernu hau behar dintzat. Eta, ni... Han ibilitegu naiz, hain dala pare bat urte ibilin nintzen hilabete bat inguru, eta beste herrialde batzuk esaten dut, eta doble horkeria ez negien zanik, hain kaltegarria. Gaur egun antidorlorkeria talde bat sortu berko du. Ikusi da zuen letu ikusi eta ikusten duzuena jakin antijo batzukin ikusten ari gala, aldegile, dana antijo mota batean ikusten ari gara, ez? Ontxe, ze klase antijo dakeu, benetan klasistia, venga, zaitu gaitezen lagunok,